Euzangoa, eskolofre. Euzangoek 15 eta 150 hanka pare inguru izan ditzakete gutxi gora bera, eta 10 eta 15 zentimetroko luzera. Animalia ornogabe hau artropodo bat da, eta gorputz babestua daukatenen artean, miriapodoa. 3.500 espezie existitzen dira, eta espezie batzuk beste batzuk baino arriskutsuagoak dira. Euzangoak toki hezeetan bizitzen dira, eta 20 edo 30 arrautz jartzen dituzte. Emeak miazkatu zaintzen ditu, onddoak har ez ditzaten. Izan ere, hori gertatuko balitz, arrautzak jan edo alde batera utziko lituzke. Animalia hau, intsektuaz eta moluskoaz elikatzen da, batzuk xagusarra jatzen dituzte. Euzangoak lur azpian, enborren azpian eta harrien azpian bizi dira. Animalia honen etsairik handienak hauek dira. Intsektu handiak, animalia hegalariak eta ugaztunak. Animalia harrigarria honek kolore asko eduki ditzakete. Adibidez, gorria, urdina, berdea, bioleta kolorea ere izan dezake. Artropodo bat denez, kanpoko azala aldatzen du, hazten doan heinean, eta kitinazko hezurra du.